Erakusten dugu gure etxea, ez? Eta, denok irudikatu aldugu, ez? Gure etxeko atea irekitzen diogunean pertsona bati, hor bada biluzketa, ariketa bat, ez? Erakusten dezu, zarena, egiten dezuna, bizi dezuna, ez? Eta gure etxeetan, gure baserrietan hori nahi dugu, bai. Aipatzen dituen lehen herritarrak, ez? Gure ardura bada herritarrek jango duten hori osasungarria eta osasuntsu izatea lehen esan dut. Baina ere, gure horrek suposatzen digu guri obligazio bat herritarrei etxeak irekitzeko. Herritarrak ardura hartuko badu, bere elikaduraren ardura hartuko badu, izango da gure konplizitatearekin. Eta orduan bisita hauetan nahi dugu erakutsi zer lan egiten dugun, nola bizigean, eta platerian dituzten elikagaien hoien atzean, edo hoien barruan, doan unibertso oso bat erakutsi nahi dugu. Bai.